Sarreren jaitsiera aurreikusten da, nabarmen, 2012ko aurrekontuan. Gero aipatuko dut, partida bakoitzetik antzema sarrera aurreikusten dianak, baina, gutxi gora bera aurreikusten duguna da 7 kilo terdiko aurrekontu bat. Kontutan eduki aurreko urteetan 8 gorakoak uste ditugu. Bai? Eta bederatzikoak ere uste dut egon direla aurrean honetan. Beraz, garbi ikusten da, kilo bat euro, milioi bat euroko jaitsiera bat badagoela. Hori da realidade gordina, holaxe. Bai? Horrekin ze pasatzen da, noski, krisial ekonomiko badaukagu, baina udal sarrerek berak egiten baldin badut ere, jakin behar dugu hori nundi datorren. Jose Mari, zu galdetu bezuna, foru aldundia. Foru aldundiak aurten, eman behar diguna, foru aldundia berez egiten du rekaudatzen du dirua biztanleko, herri bakoitzetik. Eta ondoren bueltatzen du, bere kriterio batzuen arabera, bueltatzen du herri bakoitzari egin bat diru. Bai, aurreko urteetan, 3 kilo eta 800 inguru edo 3 eta 4 artean ibili izan da. Bai. Oraintxe, atzo gaurko kontuak dira, adierazi digutenak, 9%ko jaitsiera bat egongo dela. Posible da gehiago izatea. Gu gure diru sarreretan 18% ere jaitsi dugu. Bada ez bada. Bai, horrek esan nahi du, prudentzia ez, gaudela oso erarri egoera. Bai. Foru funtsa. Zorra hori da zor bat, esan dugu zor erreala edo zor naturala. Hori izaten da askotan guk jasotzen dugun diru bat, gero, eukiban dugu kapazitatea bueltatzeko. Eta bueltatzeko aurreikuspenak egin mardian, garaian eta momentuan. Oso gordina izango naiz, ez dago golako ez eskutatzeko. Utxe egin du sistema horrek eta nolabait horren egin behar dena da, etxeko ekonomiarekin bezala ikusi benetan ze errealidadeekin topo egiten dugu. Eta benetako errealidadea da, aurreko zorrak badauzkagula eta sarreren araberako gastuak egin behar ditugula. Ez aurrikusi halako sarrera bat edukiko dut eta halako subentzio jasoko dut eta halako zetorreko zaitez. Daukazu edo ez daukazu, ez badaukazu ez gastatu. Eta hori dago hartu nahi dugu neurri. Lehenbiziko neurri. Ze neurri daukagun zorrak kendu. Ze zor daukagu? Daukagu, 2009 urteko karentzi urte horre dagokion 950.000 euro eta 2011ko beste 993.000 euro. Esan edu, kilo bat inguru zor degula diputazioari. Batez. Diru asko da. Diru asko da eta gainera diru hori bueltatu behar dugu zerraiek guri berriz emateko ez daukate. Bai, hemen ezin dugu sortu zirkulo bizioso hori. Orduan, horrelako kasuetan, udaletan 3 aukera daude. Bat, sarrerak puztutzen segi, superak eta irudikatu eta ikusi, agian edukiko ditugu sarrera horiek, baina, esperantza horako zebat egin. Bigarren kasua da, bakagun zorren bizikitatu eta txukun utzi eta saneak eta utzi kontuak eta 2013 urtean zerotikan hasi etxeko ekonomiarekin bezala dauzkagun diru sarrerekin abiatuta eta 3. aukera izango litzateke beste prestamu bat eskatu diru hori bueltatzeko. Orduan, 3 aukera horiek mahai gainean dauzkagu momentu honetan, bat bera ez dugu aplikatu momentuz, nahi izan dugulako limizioetara erazi, ogasun natzorrean bilatzen ari gara ere, eta gure apostua, udal gobernuaren apostua da zorra ematen kentzea. Gerri asko estutu beharko dugu, asko, hor ikusi zuen jaitsira guzti horiek, ez dira kasualitatea, jaitsirak egin ditugunak, niri dutzen zait gutxi egin ditugula horrendik, aurreikuspen batean daudelako eta horrendikan espazio politika daukagulako. Bestelako iko gastuak pertsonal gastua dazkagu, hor momentu honetan mahai negoziatzailea martxan jarrita daukagu delegatuekin,
eta Bilduren eta udal gobernuaren apostua da langileek 55.000 eurotik gora kobratzen duten langileek 2,4 karria dagokiona aplikatzea. Hala eta guztiz esan behar dugu horrek zailtasun handiak emango dizkigula. Bai, aria era batera edo bestera gainontzeko guztia jaisten hori putu gabe, hori iruditzen zaigulako lehen esan ditugunak zengatik, ikusi behar dugu langile bakoitza daukan egoera familiarra eta egoera horrekin krisia pairatzeko ez dauka zertan langileak zertan pairatu. Badaukagulako instituzioi eskatzeko ohitura bat. Eta, bai, eskatzea librea da, baina, jakin behar dugu baita ere honen parte deno garela. Irabazien parte egon garen neurrian, honen parte deno garela. Eta gu konpromiso zendu hartzen dugula, honi jarrepen esua egiteko, urretxu ez dugu utziko lurzoruan, ez dugu utziko lurjota, eta 2012 urte gogor xamarra izango da, baina espero dugu 2012an izatea saneatutako kontu batzukin hastea eta gure proiektuekin aurrera jarraitzea. Eta asko baloratzen duguna hau izan da kontaktu zuzena edukitzea. Sartuta berehala kontaktu zuzena edukitzen hasi ginen, bai, herriko eragile guztiekin, hau da, bakoitza laukion arloetan, eragileak, sozialak, kulturalak. Egondanean hemen igoera, ekonomia egoera asko zobeak egon direnean, agian hor egin behar dira, bain lan murrizketak eta horrelakoak, eta lan baita ere soldata murrizketak edo kongelazioak. Horren justo beharrik handiena langileek eta pertsonen dute, eta guk hortan apustu egin nahi dugu hori mantentzen. Aldan neurria, horrek ere beretzen dugu. Eta, hirugarren estrategia sartu duguna pertsona guztien eta guztientzako herrian dugu, bizikidetza proiektuak. Krisialdi ekonomikoak ekartzen duena izaten da, ongizaterako beharrik handiena dutenak horien egoera handitu egiten dira, egoera marginalean dauden egoerak asko ugaritu zaizkigu, eta hor oso garrantzitsua izaten da ez bakarrik baliabide ekonomikoak ematea, eta berdintasun eta integrazioko politikak ere martxan jartzea. Zer aurkitu dugu obrak eta zerbitzuetan? Aurkitu ditugu martxan zeuden obra batzuk, aipagarrienak Gernikako Arbolako obra eta udaletxean bertan martxan zegoen obra. Gero, egunerokotasunak dakartzan gauza asko, egia da sail honek mugimendu handia daukala, tipat beste arloetarik eta dozen manifestak direla edo kontaketak eta direla. Eta gero, pixkat aurre ikusita zeuden beste obra handi bat ez, horrea ibatzen handi dela, Santa Barbara errepidea eta gero ikinaretan edo Isabel Cruz hori abitxatzea, pixkat horren eta organizazioa edo. Hori da pixkat aurkitu duguna, era horrokorrean. Zer egin dugun guk, pixkat sartu denaretik gaur arte, pixkat gainetik. Egin duguna da, hasita zeuden obra horiek amaitu. Lehendabiziko pausoa izan zen udaletxeko obra bi fasetan aurre ikusita zegoen, lehenengo fasea martxan zegoen eta fasea amaitu horretik geratu egin zen. Gernikako Arbolako obrarekin jarraitu den duen, aurre ikusita zegoena, eta gogailua eta gero txokolata bera ere egokitu egin da. Ez dugu ikusten obra faragon hori, 2012an, 2012ko gestio planean ez dugu hori ikusten. Iruditzen zaigu positiboa eta interesgarriagoa dela, dauzkagun baliabidea, bai ekonomikoa eta personalak, pixkat bideratzea herri guztira zabaltzea, ez? Bai auzoetan dauden behar txiki horiek eta egunerokotasunean sortzen diren horiek, pixkat gauzatzen guztita, ez? Horta, hori herritar gehienetara heltzea, pixkat filosofio horrekin, ez? Daukagu diru hori, eta horrete den planteatzea eta dendara iristea, ez? Hasi dugun ere ginen jarraipena sendotu, hor ikusten dugu behar handia dagoela, mantenu kostuak, konsumo kostuak handiak dira, eta jarraipen bat behar du. Jarraipen bat behar du, gure diren lokaletan, utzita dauzkagunetan, badaude gain
bezala, gurean ere jaitsiera tokatu da, gutxi gora bera 15%koa. Irizpide bat nagusi bat jarraitu dugu, eta izan da kirol eta kultur taldei diru laguntzak mantentzea. Azkenean, testekin lortuko dugun egunean mantentzea, baina hortxe ibiliko gara. Eta gero beste linea guztia bana aztertu ditugu, eta jaitsierak emanan izan direnetan, jaitsierak izan ditugu. Pare bat puntutan igoerak izan ditugu, alde batetik euskaltegian, egia esan hau honek min egin dugu. 15%ko igoera bat tokatu zaigu euskaltegian. Aberen murrizketa baten ondorioz. Abe da, Eusko Jaurlaritzako organismo bat, udal euskaltegiak diruz laguntzen dituena. Eta, jaitsierak eman dira, eta jaitsierak horren kargu udal egin bat izan da. Egia esan, min egin dugu. Eta beste igoera egin dugu kirol zerbitzuetan, polikiroldeirako material erosketa bat egin dugu, bizikleta zuratziran, eta erosi dira. Hau, gastua da, baina aldi berean guk inbertsio bezala ikusten dugu. Azkenean, jendea zerbitzu bat ordaintzen ari da, eta ikusten dut zerbitzua kalitatezkoan barra da. Eta hau dira, ipatu ditut igoera honen badian, eta hemen pixkat ipatu ditut jaitsierak. Ez dira goi bakarri, baina garrantzitsuena aipatzea denean. Alde batetik dauzkagu festak, Santa Anastasia, San Martin eta San Juan jaietan 10%ko jaitsiera egin dugu. Aurrekontua oso ajustatuta zegoen, baina gauza batzuk egin beharko dira, baina nola dela modatuko dira. Gero, bigarren euskarazko komunikabideak diruz laguntz, hori azkenean da, Goierriko hitza, Otamotz eta Otamotz.com eta Goi berri, horren sortuan estelari berria. Horien laguntzen ere, 25%ko jaitsiera izan da, hau esplikatu dugu pixkak. Hau da, prozesu baten bukaera. Hau azkeneko urtetan egin da lanketa baten ondorioa da, eta espero zan bai enpresak eta bai udalek ere, adostuta zegoen jaitsiera bat izan da. Eta, udalak antolatzen dituen kultur ekitaldietan ere, jaitsiera, 10%ko jaitsiera bat ere izango da. Hemen, mesartzen dira, kontzertua, lehiaketak, erakusketak, udalak hundi bat ekintzena. Nahiziko bidea nagusia plazaratu nahi duguna da, gasto soziala mantendu egingo dugula, 2011ko kontuekin alderatuta. Ez zuzen ere, garrantzitsua iruditzen baitzaigu, dugun egoera honi berbezala aurre egiteko balebide ekonomiko eta pertsona guztiak eskuartean izan. Beraz, epatu bezala immigrazioari ere baloreko situa eman nahi dugu. 2011an martxan jarretzen eta diagnostikoa egiten immigrazio foroari hori ere berriro martxan jarri nahi dugu. Eta elkarrekintzan immigrazio osatzen duten komunitate ezberdinekin proiektu sozialak abian jarri nahi dugu. Dela, kortometraje baten egituraketa, dela merkatu sozialak. Ondoren, puntu nagusitako bat, epatu zela krisiak egindako egorei aurre egitea, eta horrek horretzatek egin zuen ere, larrialdi egoeran dauden laguntzak bideratzea. Hemen, epatzeko da, eta horre jarri dugun datu horretakoa da, larrialdiko laguntzak, Eusko Jaurlaritzak berezotasunean finantzatzen dituela, eta kasu honetan, urretxuri dagozkio, 39.000 hori, aurreko 2011ko partidarekin alderatuz, eguneko 2011ko jaitsiera izan da. Izan da, Jaurlaritzak, are guztiei, regulazioen araberako ratioaren egin duen baneta. Haustu dugun partida, proposatzen dugun partida, 48.000 eurotako da. Hain zuzen ere, 2011ko aurrekontuetan zegoena baino eneko 75,6. Hain zuzen ere, bien arteko batura horrek indartuta ateratu izateke 2012.